Aurten erronka bezala, ia urtero jartzen duguna da, azkenean hor Arriaga-Txekaldea montatzen dugun txosna Arrael Loiori, izan liteke munduko txosnarik handiena, montatza, ze horretako behar du dozenaka gazteren auzolana berrezkoa da, koordinazio handia behar da, eta guztion esfortzu handia behar da. Orduan, guk erronka bezala askotan jartzen duguna da, txosnaren montaketa bera, eta bertan jende asko zagutzen gara, harreman handia sortzen dugu gure artean, asko asko ikasten ditugu eta oso ondo partzen dugu. Kaskagorrik eduki duen berrikuntza edo apostu fuerteena beste urteekin konparatuta izan da gure txosnan jo duten kontzertu guztiek edo talde guztiek behintzat emakume bat eduki dutela. Orduan bermatu dugula txosna gainera beti emakume bat igo izana. Aurten ez da liskarrik egon, ez da ondoko txosnekin oso girona eduki dugu, eta gonden bakarra da urtero Digne Justiziak Ultraskuindar elkartea jartzen dituen salaketa zentzugabeak. Aurten adibidez guri eta Askapena eta Txoriri salaketa jarri omen digu, baina presoen aurpegiak jartzagatik, baina gure konpartzen ez egon presoren argazkirik, eta Askapenan bez, orduan zentzugabek ere hutsa da. Nik uste dut urtero Kaskagorri bezalako konpartxe batek eta txosna batek eduki dezakeen oztopo hori nagusiena euria dela, eta aurten oso ondo portatu da guraldia gurekin eta jaiekin, orduan hori libratu dugu, ez? Aurtengoan, hirugarrenez irabazi dugu Herri Kirolen auzolana. Herri Kiroletan parte hartze dugu, zapatu arratsaldetan, konpartxa guztiak egote dira hemen, eta egite dugu bai auzolana eta bai sokatia, eta auzolana irabazi genuen, hirugarrenez, hasi hori. Gazteak horrikan bintzat ondo gabiz. Saririk ez da, baina Bilbo kantarien aurten, larun batan egin zen emanaldi horretan, 30 bat gazte egon den, eta hori ez dakit noiz baita enbeste gazte egon diren. Urtero jende asko hurbiltzen da, eta gainera hori setzen gara beti kontzertuak 11 izaten dira, eta astean kontzertu bat beti jartzen dugu arratsaldeko 9:00, 8:30 inguru, bebai aldatzeko hori kultura hori kontzertuak gau ez izaterena, eta Sara egon zen astelenean, eta guna beteta egon zen, untzak egin bai guna beteta, eta oso harrera hona auki dute, eta beti gaztez gainezka egoten da Txekaldea kontzertu egin, así que oso potzik. Azte nagusian, hori ertzaintza ontza barrura sartu zen Falange edo Bilboko Bizpato jarritako salaketa dela medio, eta iruditzen zaigu guztiz ekintza lotsagarria, adierazpen askatasunaren kontrako ekintza oso larria. Ulertzen dugu jai giroan denak duela lekua, eta batez ere ontzak bezalako kritika satiriko horrek oso leku garrantzitsu hartzen duela azte nagusian, eta lotsagarria iruditzen zaigu horrelako erlijioaren kontrako insulto, nolako baten bidez Jesukristo hori kendu izana, denok ulertzen dugu broma bat dela, eta batzuei kristauak ez garen hori bai, agian beste gauza batzuk molestatuko digute, baina ez dugu esaten horiek entzerik. Euren denuntziak lortu du konpartxa guztia batera erantzuna batea, denek poster bat jartzea, kanpaia ere botazio popularrez eurei eman zitzaien, eta bueno, Gotzaiak eta Falange Basko Navarrakoak ikusiko dute norekin sartzen diren eta nola, baina gu hor egongo gara adierazpen askatasuna beti defendatzen. Naiz eta denuntzia ez da polizia ona sartzearen bideraketa ez duen PNV bideratu, bai aurreko egunetan ontzak konpartxari hausnarketa bideratu araziz hori errazten duten, eta nola behin Gotzainak eta Falange Basko Navarrakoek denuntzia jarri ostean, eurei ez dien inolako keinu negatiborik edo hausnarketa bideratuko arazi dien deklaraziorik egin. Orduan, niri hori bentsat, eta uste guri lotsagarria iruditzen zaigula, nola batzuen interesak babesten diren, baina beste batzuenak on konpon barianton. Agiren komunikatuaren arira, gu astelenean desmontajean gaudela enteratu ginen, diari ziguten WhatsApp bat, deian argitaratu zen berri batena, eta bertan jaten zen, Kaskagorri konpartza inguruan 12 pertsonek, egiko militante batzuk zutela eta bar, gaueko 10 aldera. Ordu horretan Kaskagorriko kide guztiak txosna barruan geunden marijaiari agurra ematen, eta txandalarekin eta beste txosnetako lagunekin hitz egin da, inork ez zuen ezer ikusi, inork ez du istilu ikusi, eta bar.
Orduan beti istiluren bat egotekotan konpartzen guruan, edo konpartzen gunean orokorrean, konpartzakideak beti joaten gara, borroka gelditu egiten dugu, eta istilua izaera sexista, homofobo, rasistakoa bada, beti biktimaren ganagoaz eta lagundu egiten dugu. Kasu honetan, zalantzan jartzen dugu istilua berak. Iruditzen zaigu bai lotxagarri eta bai mespretxagarria egitea honen inguruan erabilpen politikoa eta nahastu nahia berriro ere presoak, Kaskagorri eta Ezker Abertzaleko gazteriak kontuan edukita. Egun pare bat egun lehenago, Dignidad y Justiziak eta PPek egindako denuntzia, bai Kaskagorrik duela urte batzuk edukitako ilegalizazioa, eta iruditzen zaigu arduragabekeri hutsa eta bake eta elkar bizitzaren inguruan horrenbeste hitz egiten ari den jende horrek hau egitea, niri bentsat iruditzen zait guztiz mespretxagarria eta guztiz salagarria. Orduan, eurek ikusiko dute zer egite duten, gu jarraituko dugu aurrera, salaketa eta falazia.